bere biziko espioiak. Ez zara zeurearekin aterako nazkantea. Sam, Clover eta Bupekoak ni salbatzera etorriko dira. Lastana, horixe nahi dut hain zuzen ere. Espioi bat jaio da, bigarren zatia. Goizeko 8, Beverly Hillseko institutua. Ales baitu dute, zerbait egin behar dugu azkar. Sineste zinatan nik hau esatea. Baina Bupeko egoitzara iristeko modua egin behar dugu. Zertan zabiltza, Clover? Zertan nabilen? Ba, palanka edo sakagailuren bat bilatzen edo pasabide ezkuturen bat. Zer? Erakundekoek zergatik deitzen digute beti nahi ez dugunean eta inoiz ez behar dugunean. Ales da agian. Eskolako neska ospetsuna ez pasara ere, niretzat onena zara. Bazkaldu nirekin, zure isileko mireslea A.J. A.J. norote da? Andrew James agian, naturzientzietako panpoxori. Edo Aaron Jennings, errukbilari gihartxua. Ze interes dut nik oientzat? Azkarra zara, jatorra eta mundiala. Ez dago horretarako astirik, Clover, ales aurkitu behar dugu. Isileko mireslentzat beti dako astia. Onartzen duzula esango diot. Ikusten, Sam? Bupekoek behar ez denean deitzen digute beti. Egunon, antereñoak. Jerry, ez duzu sinetxiko gertatu den. Ales baitu dute. Ez, ales baitu dute? Horixe esan dut. Zer? Bazenekien? Bai? Bitxia. Hain zuzen, mezu kezkagarria hartu dut. Sam, Clover! Lumiere? Poste naiz berriro ikusteaz. Baina ez genuen giltzapetu. Nire film berrian parte hartzeko aukeratu zaituzte dela esateko daitu dut. Espioitzaz da. Agente sekretuak zarete, beraz, egoki egingo duzuen lana. Utikan kakatxu. Nire efektu berezien aurka borrokan eta arrisku artean filmatuko zaituztet. Zer, Alex? Bai, mil esker gogorarazteagatik. Alexek dio, bizkorri biltzeko bizirik ikusi nahi baduzue. Geldiarazi egin behar dugu. Itxaron, ez du abaitu. Entzui da zuen, eskak. Hauxe da zuen lehen estena. Arrosak gorriak, bioletak moreak, lehen aztarnaren bikoloreak. Geltokikoa duzue errail zuzena. Eta baliteke aurkitzea Alex laguna. Ea, harin, eskak. Filmatzera goaz? Antzadenez, ies egin eta Ales baitu du goizean goiz. Jakina ba. Makalentzegoen unean harrapatu du. Ales ez da bat ere goiztiarra. Zein geltokiz ari zen asmatu behar dugu. Taxi geltokiaz agian, edo bus geltokiaz. Edo tren geltokiaz agian. Geltokia duzue errail zuzena eta baliteke aurkitzea Ales laguna. Sam, genioa zara. Guazen bizkor. Itxaron, mesedez, lan tresna batzuk emango dizkizuet. Azkar, Jerry. Ez daukagu erretolikarako astirik. Ez gaizki hartu? Ez horixe. Goizeko 9:04 tren geltokia. Ez dut ikusten ez Ales, ez Lumiere. Nik ere ez. Sami, hori da gure trena. Zer? Arrosak horriak, bioletak moreak, lehen aztarnaren koloreak. Guazen. Astiroago, neskak. Erakutsi txartela. Agente sekretuak ara. Gure lagun mina salbatu behar dugu zinemagile zital baten atzaparretatik. Bai, eta ni Ingalaterrako erregina naiz. Txartela behar duzue. Ongi, orduan zure buru gainetik pasa beharko dugu. Zer? Oinetako erosoek ere badute gauza honik. Salto! Ez da horren latza izan. Ez izerditzea atsegin baduzu. Ez adore gabetu, neskak. Ederki ari zarete. Eta ikus dezakezuenez, zoragarri ematen duzue kamera aurrean. Ales nondakoen jakin nahi dugu. Aurkituko duzue garaia denean. Orain bertan arazolarriagoak dauzkatzue. Itzel, giltzapetuta. Tira, agian ez da horren txarra. Trena bizi doa, eta enuken aiatea ireki eta erortzea.
Hori gutxienekoa da, Clover maitea. Trenak 250 abiada harrapatzean errailetik irtengo da eta txikituta geratuko da. Eta albiste ona zein da? Trenak gelditzen asmatzen baduzue, istripua gertatu aurretik, baliteke Alex askatzea. Eta nire filma ez da film laburra izango derrigorrez. Eta ezin badugu? Alexek ez du azken gozoa izango, ez da zuek ere. Ekin! 98, zer da hori? Trenaren abiadura seguruenik, guazen bizkor makinen gelara. Alferrik da, aginteak iztabiltza. Eskubalaz da aurkitu behar dugu, larrialdietan erabiltzen dena. Honek larrialdia dirudi argita garbi. Ni hemendik, zu asiatzetik eta erdian elkartuko gara. Jesus, aerobik saioan ere ez dut egiten honen beste ariketa. Ongi, eskubalazta banintz non egongo nintzateke. Enuen ba nik egingo hori? Trena bitan zatitzea nire gauza izan da. Trena bitan zatitu? Drama pixka bat sartu nahi dut. Bi izarrak bata bestearen kontra ipinita. Zer esan nahi du horrek? Gidoian aldaketa txiki batzuk egin ditut. Erakutsiko dizu. Ongi da, hasi nahi zulertzen bai. Hemen egon behar du nonbait. Zer? Zartuzu, efektu txiki berezi batekin izututa? Pozten nahi jostagarria baderitzozu. Horra! Erraza izan da. Sam, arazotxo bat daukagu. Zer diozu? Gelditu dut jada trena. Hori arazoaren erdia zen soilik. Konforme. Errazegia izan da agian. Ba, zu egon geldi. Ni eta izozkine arduratuko gara. Ni geldi? Zeu ari zara mugitzen. Ah, egia. Gidoia aldatzera noan neu ere. Ondo zaude? Azazkala kirurgia beharrean, baina ondo. Lumierrote beste aztarna batekin. Eza jota da. Bazkariarena gogorarazten. Haze unea hau bazkarian pentsatzeko. Aizu, Sam, eskolako neska ospetsuena ez izateko arrakasta handia duzu gero. Bejonde izuela, neskak. Ona beste igarkizun bat. Kaian kaioak karranka, espioiak erlojuaren aurka. Koloradon dago giltza, Alex aurkitzeko baldintza. Sorteon. Beraz, martxan berriro. Bai, koloradora goaz oraingoan. Ez egon horren ziur. Zer diozu? Ez duzu Alex aurkitu nahi? Kaian kaioak arranka, espioiak erlojuaren aurka, koloradon dago giltza, Alex aurkitzeko baldintza. Baina, Clover, kolorado itxasontzi bat izan liteke. Itxasontzia? Enekien koloradon itxasorik zegoenik. Bidean azalduko dizu. Goizeko 10:00, Kaia. Ara, hor dago kolorado. Hori bai nire gustuko ontzia. Alex hor baldin badauka, urrenan neu baitzea nahi dut. Oienen, nazkatzen ari naiz Lumier horren igarkizun penagarri ez. Ontzira dena!
Ongi, non eskutatuko nuen Ales nik zinemagile zoroa banintz. Ontzi bizkarraren azpian. Guazen begiratzera. Clover, banatu da aukera gehiago. Hori da, nik alde hau. Ales? Hemen zaude? Ez, Ales etzegoen hor. Ales? Zorterik bai? Oraindik ez. Baina oraintxe bai behar bada. Gogoratzen ikarkizuna? Koloradondako giltza? Ales aurkitzeko baldintza. Hauxe izango da giltza. Ez! Itxaron, Clover! Honek ez du itxura honik. Bikain, neskak. Kontinente arteko misil balistiko aktibatu duzue. Leherketak eta ekintza piloa gustatzen zait niri. Ergelkeria hau egin ordez hobetzen nuke filme romantiko batekin. Misil bat desaktibatzea horren erraza denik ez duzu usteko. 10 segundu dauzkatzue. 10, 9. Itzel, ze besterik gertaliteke orain. Bizkor, ontziko batera behar ditugu. Adi denok, irten ontzitik, lasai eta hileran, ondoratzera doa. Zu ez, beste guztiak. Nora doala esango zenuke. Bere alaxe jakingo dugu, zatoz, misilari jarraituko diogu. Gogora igarkizuna, koloradondako giltza, Ales aurkitzeko baldintza. Misil horrek Alesen gana eramango gaitu. Honekin hurbilduko gara. Bapo, misilaren parean. Eta orain zer? Oh, ez, begira! Irira doa zuzenean. Begiratu hobeto. Oh, ez, hori zera da. Bup! Bai da, berriro egin dut. 10 segundu talkarako. Kokoteraino nauka maltzur begitxatxu horrek. Ahaztu horretaz, misila gelditu behar dugu. Ederki, Sam, baina indar handixiagoko zerbait behar dugu. Oh! Baina ez horren handia! Urrena erreaktore batetik jaurti behar banauzu, jakinarazi dazu aurre egun horretan jai hartzeko. Guazen, Ales barruan egongo da. Goizeko 12:10 gutxi, bupen egoitza. Oh, Sam, Clover, ez dizuen deitu nolatan hemen. Lumierrek eraikin honetan dauka Ales. Hori ezinezkoa da, munduko segurtasun zorrotzena daukagu. Hemengo guztien berri daukat. Ales hemen balego jakingo nuen, sinetsi dazue. Ongi, eta gela hau zergatik dago gelatuta. Termostatoa ondatu da, baina teknikaria lanean ari da konpontzeko. Bitxia gero, hemen zegoen oraintxe. Kaixo, buftarrok. Zirtalazart beste igarkizun bat. Gela izoztuko da zeharo. Lasaitzeko, jakin berriak agudo. Alex atakalarrian baitago. Itzel, erlojuaren aurka berriro. Ez dut uste erlojua denik, Sam. Termostatua dela esango nuke. Goazen informazio gelara. Zergatik? Jakin berriak agudo esan du. Informazio gelazan izen. Oh! Bitxia gero. Eta oso egokia. Espioitza lan honek gozea eman dit. Ez, Clover, trampa izan liteke. Lehergailua da. Termostato duna hain zuzen. Eta susmoa du temperatura zerora jaistean, estanda egingo duela. Teknikaria, alderantzikatu termostatoa. Kaixo? Kaixo?
Egon, teknikari hori, Lumierren gaizkidea da, berak lardaztu du termostatoa. Ea, ari gorria ateratzen badut desaktibatu egingo da. Edo ez! Saiatu zarete, agenteok. Bupen azkena da antza. Ez, nik zerbait egin albadut. Non sartu dut nire Espainetakoa. Clover, hau ez da zure itxuraz kezkatzeko unea. Nor dago itxuraz kezkatuta. Bero pixka bat behar dugu hemen. Ondo atera da. Kosmetikoek behin baino gehiagotan salbatu naute. Eta hau ez da azken aldia izango. Ordenagailu nagusian sartuko naiz Lumierrek nondik hitz egin duen jakiteko. Zer dio? Lumierren azken transmisioa Bupeko 22. solairutik izan da. Ene bada, hau ez da egunero ikusten. Ales gaixoa, ni bere lekuan garrasik alertzen nengoke. Ezin du ahoa ireki, bestela amildu egingo da. Eta ezin dugu atea hau ireki, soka askatzen bada erori egingo da. Orduan kanpoko aldetik askatu beharko dugu. Geldi, Ales, orain salbatuko zaitugu. Atea itxita, berriro? Teknikariak trabarazi du. Ez dugu aukerarik. Ongi, nik 3 esatean atea ireki eta sokari heldu. 1, 2... Egon, 3 esatean ala orain esatean. 3 esatean esan dut, Clover. Barkatu, ziurreko nahi nuen. Lagundu! 1, 2, 3! Lortu dugu, salbatu dugu. Ales! Bizkor, jarraitu atzetik. Heriotzaren unea filmatu nahi dut. Lasai, Ales! Heldu dizugu! Mil esker. Eta guri, nor gelduko digu? Nire erakundean eskutuan sartzen dena, ez da zigorrik abe gelditzen, ez horixe! Egin zerbait bizkor norbaitek, edo egundoko arrastoa utziko dugun eskak, eta ez arrasto ona zehazki. Barrubigunen moda hanka sartzea da, baina gaur salbuespena egin dut. Kontuz! Ez horren Bizkor! Lumierra obero, abila delakoan arro, baina 3 neska gogorren mendean dago. 3 neska gogor eta agente zaildu bat nahiko sasoiko oraindik. Bai, oraingoan zeu zoriondu behar zaitugu zure lan bikainagatik. Ez, nire maisu lana! Film hau pikutara doa ofizialki. Amaitu dira zure zinemagile egunak, Lumier. Zer duzu, Sami? Ez zaude pozik Lumiera txilotuta? Bai, akabo behingo zaren bertxoten telak. Bai, pozik nago noski, baina ez dut bazkaldu nire isileko mireslearekin. Isileko miresle bat daukazu? Hori ez da isilean gordetzeko gauza, Sam? Zer dio, Sam? Oraindik bazkaltzeko garaiz gaude. Kafetegian jarraitzen dut. Zer jota? Goazen hortaz, eskolara itzuliko gara. Eguerdiko 1:30, Beverly Hillseko institutua. Andrew James eta Aaron Jennings nola jakin norden bietatik. Galdetu egin beharko diezu? Kaixo, mutila. Kaixo, Sam. Ongi, zuetako nor da? Tira, zuetako nor da nire isileko mireslea. Barkatu, Sam, nik ez dakit zertaz ari zaren. Ez, nik ere ez. Baina, ez dut ulertzen, bioka jota zarete, biotako bat izan behar du. Nik mandi bakarrik miresten dut. Eta ez da isileko kontua. Zer? Nik ere bai, baute du mutilagunik udaberriko dantzaldirako. Kaixo, Arnold. Hain zuzen, zure isileko mireslea. Hortaz, zuzara jota. Arnold Jackson, Neroni. Goseak izango zara, ala? Bai, goseak.
Amorratzen. Bere biziko espioiak. Ez zara zeurearekin aterako nazkantea. Sam Clover eta bupekoak ni salbatzera etorriko dira. Laztana, horixe nahi dut hain zuzen ere. Espioi bat jaio da, bigarren zatia. Goizeko 8, Beverly Hillseko institutua. Ales baitu dute, zerbait egin behar dugu azkar. Sineste zinatan nik hau esatea. Baina bupeko egoitzara iristeko modua egin behar dugu. Zertan zabiltza, Clover? Zertan nabilen? Ba, palanka edo sakagailuren bat bilatzen edo pasabide eskuturen bat. Zer? Erakundekoek zergatik deitzen digute beti nahi ez dugunean eta inoiz ez behar dugunean. Ales da agian. Eskolako neska ospetsuna bazara ere, niretzat onena zara. Bazkaldu nirekin, zure isileko mireslea A.J. A.J. Norrote da? Andrew James agian, naturzientzietako panpoxori. Edo Aaron Jennings, errukbilari gihartxua. Ze interes dut nik hoientzat? Azkarra zara, jatorra eta mundiala. Ez dago horretarako astirik, Clover, ales aurkitu behar dugu. Isileko mireslentzat beti dako astia. Onartzen duzula esango diot. Ikusten, Sam? Bupekoek behar ez denean deitzen digute beti. Egunon, andereñoak. Jerry, ez duzu sinetxiko gertatu den. Ales baitu dute. Ez, ales baitu dute? Horixe esan dut. Zer? Bazenekien? Bai? Bitxia. Hain zuzen, mezu kezkagarria hartu dut. Sam! Clover! Sami, hori da gure trena. Zer? Arrosak horriak, bioletak moreak, lehen aztarnaren koloreak. Guazen. Astiroago, neskak. Erakutsi txartela. Agente sekretuak ara. Gure lagun mina salbatu behar dugu zinemagile zital baten atzaparretatik. Bai, eta ni Ingalaterrako erregina naiz. Txartela behar duzue. Ongi, orduan zure buru gainetik pasa beharko dugu. Zer? Oinetako erosoek ere badute gauza honik. Salto! Ez da horren latza izan. Ez izerditzea atsegin baduzu. Ez adore gabetu, neskak. Ederki ari zarete. Eta ikus dezakezuenez, zoragarri ematen duzue kamera aurrean. Ales nondakoen jakin nahi dugu. Aurkituko duzue garaia denean. Orain bertan arazolarriagoak dauzkatzue? Itzel, giltzapetuta. Tira, agian ez da horren txarra. Trena bizi-bizi doa. Eta enuke nahiatea ireki eta erortzea. Hori gutxienekoa da, Clover maitea. Trenak 250ko abiada harrapatzean errailetik irtengo da eta txikituta geratuko da. Eta albiste ona zein da? Trenak gelditzen asmatzen baduzue, istripua gertatu aurretik, baliteke Alex askatzea. Eta nire filma ez da film laburra izango derrigorrez. Eta ezin badugu? Alexek ez du azken gozoa izango, ez da zuek ere. Ekin! 98, zer da hori? Trenaren abiadura seguruenik, guazen bizkor makinen gelara. Alferrik da, aginteak ez dabiltza. Eskubalaz da aurkitu behar dugu, larrialdietan erabiltzen dena. Honek larrialdia dirudi argi eta garbi. Ni hemendik, zu hasiatzetik eta erdian elkartuko gara. Jesus, aerobik saioan ere ez dut egiten honen beste ariketa. Ongi, eskubalazta banintz non egongo nintzateke. Enuen ba nik egingo hori? Trena bitan zatitzea nire gauza izan da. Trena bitan zatitu? Drama pixka bat sartu nahi dut. Bi izarrak bata bestearen kontra ipinita. Zer esan nahi du horrek? Gidoian aldaketa txiki batzuk egin ditut. Erakutsiko dizut.
Ongi da, hasi nahi zulertzen bai. Hemen egon behar du nonbait. Zer? Zartuzu, efektu txiki berezi batekin izututa? Pozten nahi jostagarria baderitzozu. Horra! Erraza izan da. Sam, arazotxo bat daukagu. Zer diozu? Gelditu dut jada trena. Hori arazoaren erdia zen soilik. Konforme. Errazegia izan da agian. Ba, zu egon geldi. Ni eta izozkine arduratuko gara. Ni geldi? Zeu ari zara mugitzen. Ah, egia. Gidoia aldatzera noan neu ere. Ondo zaude? Azazkala kirurgia beharrean, baina ondo. Lumierrote beste aztarna batekin. Eza jota da. Bazkariarena gogorarazten. Haze unea hau bazkarian pentsatzeko. Aizu, Sam, eskolako neska ospetsuena ez izateko arrakasta handia duzu gero. Bejonde izuela, neskak. Ona beste igarkizun bat. Kaian kaioak karranka, espioiak erlojuaren aurka. Koloradon dago giltza, Alex aurkitzeko baldintza. Sorte hon. Beraz, martxan berriro. Bai, koloradora goaz oraingoan? Ez egon horren ziur. Zer diozu? Ez duzu Alex aurkitu nahi? Kaian kaioak arranka, espioiak erlojuaren aurka, koloradon dago giltza, Alex aurkitzeko baldintza. Baina, Lumier? Poste naiz berriro ikusteaz. Baina ez genuen giltzapetu. Nire film berrian parte hartzeko aukeratu zaituzte dela esateko daitu dut. Espioitzaz da. Agente sekretuak zarete, beraz, egoki egingo duzuen lana. Utikan kakatxu. Nire efektu berezien aurka borrokan eta arrisku artean filmatuko zaituztet. Zer, Alex? Bai, mil esker gogorarazteagatik. Alexek dio, bizkorri biltzeko bizirik ikusi nahi baduzue. Geldiarazi egin behar dugu. Itxaron, ez du abaitu. Entzui da zuen, neskak. Hauxe da zuen lehen estena. Arrosak gorriak, bioletak moreak, lehen aztarnaren bikoloreak. Geltokikoa duzue errail zuzena. Eta baliteke aurkitzea Alex laguna. Ea, harin, neskak? Filmatzera goaz? Antzadenez, ies egin eta Alex baitu du goizean goiz. Jakina ba, makalentzegoen unean harrapatu du. Alex ez da bat ere goiztiarra. Zein geltokiz ari zen asmatu behar dugu. Taxi geltokiaz agian, edo bus geltokiaz. Edo tren geltokiaz agian. Geltokia duzue errail zuzena, eta baliteke aurkitzea Alex laguna. Sam, genioa zara, guazen bizkor. Itxaron, mesedez, lan tresna batzuk emango dizkizuet. Azkar, Jerry, ez daukagu erretolikarako astirik. Ez gaizki hartu? Ez horixe. Goizeko 9:04 tren geltokia. Ez dut ikusten ez Alex, ez Lumier. Nik ere ez.